Eskerrik asko. Piskat mugitu behar dut, piskat urruna gelditzen zait. Movida nahiko arraroak prestatu ditut, baina ere betiko abestiak joko ditut ere. Batek omen dio lupak erabiltzea trampa dela, eta bueno, gustora eztabaidatuko nuke hori gero tabernan edo, baina bueno. Hurrengo kantak esaten duen bezala, norbere burua ulertarazteko, zero be biluztea baino. Zizkutatzeko bilatu nintzen jaramonik ez egiteko gorputzak zuen alako minik enukeneko ikasi nahi ditut ulertu arte esan nahi oro idatziko ditut atzamar batez haizeak hartu baino lehen ez dut amaitu ez dut nahi ere bidea nahi dut haizu lasaitu ez dakite zer ez ere buruz
Ez dut amaitu, ez dut nahi ere, bidea nahi dut. Aizu, lasaitu, ez dakite zer, ez ere buruz. Zein zaila den ulertzea, zein zaila den azaltzea.